Egun sentiko argi nabarrera jalgiko zara berriz, zurea den norantzan. Eta iraganera zoazelako sentsazioa izango duzu, etorkizunera zoazen artean. Ohikoagoa irudituko zaizulako ez ohikoa dena. Ohikotasunera egokitzeko lanak dituzun bitartea. ¿Te va? ¿Tengo zara? Asko etortzen zara mendira? Lanean nabilenetik, gutxi. Eta pozik zaude? Ez zen hasierako ideia. Baina orain ondo. Eta zure hasierako ideia? Zein zen? Oso ezberdina zen dena. Baina banituen nire planak. Hasieran uste nuen nuela karrera bukatuko. Eta bentsa, orain frantsesa ere ikasi dut. Eta biharamonean, zibilizazioaren lehen zantzuen eta behar kolektiboen lekuko izango zara goiz-goizetik. Urrunetik, datorren bisitariaren begirada izango delarik zurea. Itxoin! Urakotza egoten jarraitzen du momentuz, eh? Eta eskerrak! Geratu nahi duzu hemen? Pixka bat bakarrik. Ha? Ez gara gehiegi luzatuko, eh? Eseri besterik ez gara egin, eta... Guazen mesedez. Hotza egingo du. Eta haizeak beste min batzuen airea ekarriko dizu. Guazen? Eta ohartuko zara aurretik egondako lekura joan da ere, egundo egonetzaren lekuetara itzuliko zarela. Ze baso ederra. Eta denbora pasa ahala ederrago izango da. Edukitako guztiak kendu dizute, eta hala ere, jakingo duzu izan daitekeen gauzarik behinena izango duzula oraindik.
denbora. Besteen bizi proiektuen analista profesionala izango zara. Geroaren arkeologia antzu bat egiten jarraitzeko. Bide gurutzen etzen ezkerretatik izango. Lasai, ondo goaz. Baina nora zoaz? Igandero egingo nuke hau zurekin. Ez dut uste. Ajearekin egotea baino hobea da. Ez dut uste larun bat gauetan berdin pentsatuko duzunik. Beldur batzuk ere baditut. Ez arduratu izeba. Prest gaude datorrenerako. Baina eguzkia gorri jalgiko da ikatzuak hartua bezala. Eta etorkizuna iragan orduko, zure mentura beste askorena baino ederragoa izango da. Iraganeko lehorteak etorkizuneko uholdetan somatu dituzulako. Jakingo duzulako, badirela norberarena ez diren zilborrak ere. Bikurritu zuten bihurritu duten bihurria duzena. Bitan urtu zen ezertan bihurtu zen zertan bihurtu dena. Irudiaren pe irudiarimen menpe denak. Ezin egona etzegoen ona arraro nionen